Eusko Jaurlaritzak 215.000 euroko laguntza ekonomikoa emango dio Laboral Kutxako Gazte Enpresa Fundazioari. Hitzarmen berriak, enpresa berriak sortzen eta sendotzen laguntzea, eta 440 langabeturi lan merkatuan sartzeko aukera ematea bilatzen du. Gazteen enplegua da gobernu honen lehentasuna. Lehentasuna kohesio soziala arriskuan dagoelako. Gazte enpresa 1984. Urtean sortu zuten, eta gaur arte 2983 enpresari lagundu die. Laguntza horri esker, 5.374 lanpostu sortu dira. Krisi garaian fundazioaren garrantzia handitu eginda, eta hori se adierazten dute 2012ko datuek. Gazte enpresak finantzitutako enpresa kopuruak gora egindu 2012. Urtean. Aurreko ekitaldean baino 14,6% gehiago alegia. Emandako finantziazioak ere gora egin du gainera, eta 5.165.000 euroko euro ingurukoa izan da. Oro har, Gazte Enpresa Fundazioaren laguntza eskatzen dutenak 36 urteko ekintzaileak izaten dira, ikasketa unibertsitarioak egin ez dituztenak. Generoari dagokionean ez dago alde handirik, eta laguntza berdin eskatzen dute gizonezkoek eta emakumezkoek. Sortu diren negozio berri gehienak ostalaritzari lotutakoak izan dira. Laboral Kutxako Gazte Enpresa Fundazioaren lana eta lanbidek duen helburua beretsua dela azpimarratu du Jose Maria Aburto, enplegu eta gizarte politiketako sailburuak. Hau da, enpleguko eta trebakuntzako programak kudeatu eta autoenplegua eta enpresen sorrera sustatzea dute biek helburu. Horretarako enpresa berri, berrenpresa eta koenpresa modalitateak sustatuko dituzte. Lan hil horrekin, 440 lanpostu sortu nahi dituzte. Aurten helburua 581 diagnostiko ekintza egitea eta 275 enpresa laguntzea da. Ondorioz, 440 lanpostu sortuko dira, dana ondo badoa. Azken 10 urteetan, Gazte Enpresaren baliabide eta zerbitzuei esker, 1984 enpresa eta 3.622 lanpostu sortu dira Hego Euskal Herrian.